Hipokrita bat arroa dana, edo dana dakiena, gure paiakaien gainean jartzea da garbiena. Sentidadila momentu batez, planetako txikiena, sarri porrot bat izan daiteke, garaipenik handiena. Pertsona ez da ridikulua, hori burutatik kendu, desberdina da ridikulua, nahi duenak egiten du. Porrot pertsonal baten izuak sarri txutzen gaitugu, pentsatzen jarri eta zertako pasain beste apuru. Bizitza hontan sentitu baietz, indartsu eta seguru, geure beldurrei barre egiten, asmatzen baldin badu.